ematen badizkiate, pozik. Norbait lan gehiago ematen ez badigu, berehala bidaliko nagusia pikutara. Eta, a vivir. Bai, jauna, zer nahi zenuen? Arantzazuko freletxetik nator. Begira, iragarki bat egiteko asmoa dugu eta entzionen iragarkia irakurri dugu egunkaria. Ekin etortzea burlatu zaigu. Egun hon Patricio jauna. Egun hon jauna. Nahi dezun horretarako, lekua proposanerua, atorrezadora, ustegi. Hau, ilusioa daukadan. Azkenean, gure gaztak mundu osoan ezagunak izango dira. Bai, gizona, ni ere gauza bera pentsatzen ari nintzen. Egun guztiak gauza bera dabiltzen duan dira. Isilduko altzeate, liburua irakurri nahien abi, eta zuekin ezinezkoa da. Ez, gizona, ez da horren besterako. Badakizu zer gertatzen zaio abi, iragarkia egiteko aztuta operatu eta badakizu ekipako aztutak izango ditu. Zer esan duzu? Zer uste duzu, gorraize dudala? Esan duzun guztien batia, agentziatik gatoz. Bai, ea azkarruk altzen duzuen beste lanek, frailetxe bat eman beharrean, zer etxe bat eman du? Besterik esan aurretik, honako iragarkia grabatuko duen duzu. Arratxaldean, ezkana, etxe dut partaide posible duzta. Nahi baduzue, oraitxe gertatetuko dira trikeren gautagali. Konforme, zer horrek nahi duzun bezala. Oso, lehenengo, gizonezkoekin hasiko gara bera Sor Katalina Orexez. Fray Periko, eman bira bat, eta bira ematen duzuen tartean, gogoratu poliki, ozenki, eta handia oskatu zuten badak izan. Ongi, baina eragozpen txiki bat dago. Itzuak, biletik antzezaleko dudan, gogoa ikusirik, papera egiteka proportzionaren zera uzten. Emakume aparta bai, baina honen telebisten atzela barba du jendeak bien telebista serioan jarri barko ditu. Bai, ados nago, honetarako nizke improvisaketa sakon eta burutsu bat egiten zen. Eta ziurregoan lortuko dudan, nik oztopo guztiak gairitzen bali. Bueno, kolega, hau hartu beharko diagu, gehiagin enroiatzen du, baina beronek ematen dikaldiena. Ok, zerbaitetarako balioko du. Eta orain joan zaitez idazkariaren gana, berak esango dizu zer. Eta orain sorbetik izkor. Hementzen azue, telizan horrelatzeko gisa beti, ezakitzeak irungonean, partiko bat horreketak abita. Ixo, hau da berareko mina, timpanoak hautsiko izkidazu. Berikiago izan ezkero, ondo. Bueno, ez nahi, zeripaino dut ezabela sarik iztegi. Textuan ikusik. Eta badakizuen erkiman zuen? Arginan jaunak. Egia da, egia esan, bera da hemen inguruan dugun sukalarik ospetsuenetakoa. Baina nik bera baino hobea nahi sukaldean. Eta badakizuen zer gati? Ez dakigu eta ez dakin egire. Bueno, orain joan zaitez zure sukaldera eta geritzen lanerako modua. Zertan ibiliz jaten bat, zuna? Atzo, lanetik atera ondoren, zerbait hartzera joatea pentsatu genuen. Eta bai, joan ere. Eta beste honek, gozabia zuenez, alde zarrera joan ginen bateriaren bat hartzeko askotan. Taberna batean sartu ginen. Lehenik, gidaria eta jateko zerbait eskatu genuen. Tabernariak, pintxoak, oraindik prestatu gabe zeudela, gazta derra bazuela. Ura gazta! Oraindik ez nuen horrelakorik dastatu. Baina, gazta nolakoa zegoen? Ez dakit ona dutxara zegoen, baina bizitzan jandeten gaztarik biziena zen. Bokadutxo bat aban sartu eta gorputz guztia ikori mindan nintzen. Bai, hori guztia beren lanean, baina etxerat horitakoan beste dozein gizon bezalakoan. Tripa beti eta gauzak nola eta nola uzten dituzten xolarik gabe ibiltzen ditu. Eta gero badakin zen, etxe guztia hankaz gora gelditzen da. Eta emakumetxonek dena garbitu behar. Ez egidan horrelakorik esan. Ikerana oso gogora izango du, baina nirea. Hemen pixatzen duen gauza bakarra, zure aurpegia da. Ez zaitez horren beste gehiatu eta prestatu lanerako. Zer, hemen hau zarete berire. Dena prest, nahi baduzue, aukeratutako ideitzera joango naiz. Baldin bazen zen porta mi esker.